Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Euskal Zitira. Gaurkoan bi gonbidatu ditugu eta haiekin gustora ibiliko gara solasean. Baina aurretik galderatxo bat. Ba al dakizue zergatik ateratzen diren ontzak gauetan? Zuek gauzaleak altzarete. Laster edukiko duzu erantzuna, bitartean disfrutatu programa. Lorea Goienetxe eta Urko Oskoz etorri zaizkigu gaurko hontan, atxalde on biei. Atxalde on izbide. Bueno, konta iguzue nortzu zareten, nondik heldu zaten, zertan aitzen zaten lanean? Pues ni Lorea naiz, berez baztandarra, 23 urtetut. Orain arte Gasteizen egon naiz, Euskal Filologia ikasten, eta aurten nire lehenbiziko urtea da AEKan irakasle naizela. Eta hortaz aparte, ze afizio bat duzu, Lorea, ze gustatzen zaizu itea zure denbora librian? Kantatzea ikeragarri gustatzen zait, eta naiz eta ez naizten arro nabile, eta oinarrien gelditu naizen gitarra ere haunitzen gustatzen zait. Orain, gitarra pixpixki jotzeizu bedere? Gitarra jotzeu pixket eta panderoa ere bai pixket. Ederreki, bueno, orden hortxe. Oinarrien gelditu naiz. Bueno, oinarrien baina maten datzula disfruteko bederen, ez, orten dena. Eta zure kasuan Urko, konta iguzu, non gazara eta non dizatoz? Ba, Urko naiz, Txanterakoa, irakasle naiz Ermitaberri eskolan, Burlatan, eta gustatzen zait futbola, mendia, jorga... Pixka denetatik? Denetari, bai. Ederki, bueno, badakizuen bezala, programa honen helburua bi euskaldun elkartzea da, nafarrak diren euskaldunak, eta pixkat haien artean elkarrizketa sortu eta Nafarroan dagoen egoera ezberdinak plazaratzea, ez? Leku ezberdinetako jendia ekarriz. Orduan, bueno, hortan sartu aurretik eta pixkat bakoitzaren iritzia eta esperientzia kontatu aurretik gustatzen zaigu zuei ezagutzia, eta hortarako galderatxo batzuk prestatu ditut. Erantzuteko prest? Beharko. Ederki, bueno, errexak dire, Bueno, lehenengo galdera oso ohikoa da, maiz entzungo zenuten, baina gustatzen zaitez, erraten dute horrek ere definitzen duela persona, eta zer nahiago zuek, mendia edo itsasua? Ez bata ezbertzia eta biek, errain duen. Ez naiz itsaso zalea, agobitzen naiz, legarra, eta baina baten ezen egunetan arreno gustora goten naiz egia da. Eta ez naiz mendizalia, pixket alferra hortako, baina baten ezen egunetan ere gustora goten naiz. Bueno, biek eta ez da bat. Horren gutxi gateko, baina gatezaren horietan gozatzeko, ez? Aixe. Ez da txarra, Lorea, hoxe importantzia. Eta zure kasuan, Urko? Ba, nik agian nahiago dut itsasoa. Batez ere gauez eta egoan neguan, udan okerrago. Baina bai, ez dakit itsasotik paseatu eta bizta horiek gustatzen zaizkit. Lasaitzen datzute hola goxo-goxo gotazarenean. Lasaitu inoiz. Ez. Horren nahiko mugitu zara zure, Urko? Gehiagi, bai. Horren bat lasaixagoa eta bertzean mugituagoa. Bai, bueno, ez dakit zerra. Egunan arabera ere, ez? Bai. Eta urtaro bat aukeratzekotan zen aukeratuko zenuke, Lorea? Ni zaila naiz aukeratzeko, baina uste dut denek badutela beria. Egi da baztanen neguek luziak direla arras. Bai. Baina, neguen hotza iduelaik eta uri iduelaik eta etxean ere suenduan egotea goxo da. Udek badu beria, ude delako eta arropagoti eta ude azkenain bertze gustatzen zait eta tratzen diren koloriak, nonta baztanen gainera. Eta uda berrien, negutik heldu gara eta gero tratzen diren girua, baden girua ere gustatzen zaitan dut zorduen. Ustakit, udaberri egoela aukeratiko nuke. Zure kasuan? Hanik ere bai, udaberria. Ja, eguna luzeagoa. Bai, hoxe, aldaketa. Kurtsoa bukatzen ari da. San Ferminak hor ditugu. Eta pospozik. Eta aurrak egoten dire girola alaiago batean edo nabaritzen zaila aldaketa? Bai, eta nekatuta ere bai, bukatzutia eskola nazkaina eta nekatuta. Azkenean ordu pila pasatzen dituzte aurrak eskolan, ez? Azkenean 3 urtaro pasatzen dituzte eskolan eta nabarituko da, ez? Urte bukaera aldera, kutxo bukaera aldera.
Ez, gero azkenean argi gehiago eta kalean daude ordu gehiago, orduan lo gutxiago egiten dute. Ere bai, bueno, aprobetxatu behar, eguna luzatzen dela. Bueno, zu herrian bizizara orain hirian, baina herrikoa zara berez, zu hirikoa. Baina ez dakit, askotan aukeratu ez du aukeratzen non jaiotzen garen, zuek aukeratu behar hirian edo herrian biziko zinateke? Etorkizuneko herria. Ez du balio biak lehen bezala. Herriekin gelditzen naiz. Naiz eta uste duten, orain momentu naizkunen sartu eta izkunen jabizi guztiko gelditziak errespetu ematen da, baino bai herriko konfiantza, herriko hurbiltasune, herria. Gustetu zaizu. Ni herrian ez da pentsatu ere. Ez! Ni aspertuko nintzen, era bat. Bai, batu bi. Ni behar dut iria, bai atera, ikusi jendea, lagunak. Mugimendua. Bai, aspertzen naiz ni herri batean, ni ezin dut. Bueno, aizkun aipatu duzu, aizkundarra zarelako, baino leku bat aukeratu behar, herrien artean aizkunen geldituko zinen bizitzen. Nik ezin. Orduen bazaldarra eta aizkundarra batez ere, eh? Bai. Erte dutena, ez dut prisik aizkunen gelditzeko, aizkunen laketzeko ja betiko, baino baina aizkun. Aizkunekin geldituko nintzen. Eta zuk Urko, hola diru dexente emanez gero eta aukera, non biziko zinen? Baina lekeitio hori igual. Lekeitio. Oia zain hiri, Ez, eta txantrena oso ongi daude, azkenean herri bada, Iruñetik oso hurbil, jende gutxiago, eta atera daitezke aurra jolastela lasai. Ez dakit lekeitio gau zerbait, oso polita dela. Ados nago, nire. Eta lekeitiora jo nintzen. Bai, badu bista hoi eta irla hoi eta Mendia eta dena, bai. berezitasun hoi, ez, azkenean. Bidaiatzea ez dakit gustatzen zaizuen, ez? Baina aukera izan ez gero bidaiola luzeixka bat iteko, ze bidai ingo zinuten? Nik dut gabe Latinoamerika, Zentroamerika ganen nintzen, gustora. Eta badagola herrialden bat bereziki deitzen datzune? Pues Argentinak deitzen hau haunitz, baina horteatzuten abena eratkanta ni erekie, probatzera, zautzera, bai. Han bastandik lehenagotik ere Amerika gana daude, ez dala Ameriketara? Osa bat artean. Bauzu familia Ameriketan? Bai, Kalifornian dago, bai. Eta bere bizitzen da ganen zinen? Aukeran ego baldera gana, baina bai, hartze gana eta han bizire, han ezkonduean, tan. Gustora. Bai, ez du euskora galdu, bai. Eta bere familiak? Bai, gantzen lanerat, gazte zelaik eta han Bastandik haunditzen ziren... Ni hori gainera 1 urte ez? Ez, hori da erten dena, baina hor hasi ziren gaten, baina gero luzetu zen. Bai. Eta bikoteatekin, neska batekin hasi zen, eta hori bisemela bat uzte, ja helduek, Eta seme-alabaik euskera badakite? Ez. Pena da, ez? Transmisioi ez dela eman haunditzen da, ez duziduri? Zailago da, ez? Gero erabilera eramatia. Hombre, ez da bertze dozinekin bezala, zerbait solasten bazara haiekin eskuaraz, baina, eta gerran bi aldiz egon ez nire bizien, lehengusin horiekin. Bi aldiz torri diren sortu nintzenetik orduen, bai. Kuriosua da, Ameriketara gaten bazara eta Euskal Etxeetara eta kontatu diatenez nien naiz egon, baina omen da duela 50 urteko Euskal Herrira bueltatzea, ze itetu zen Euskal Bestan da meza, gero dantzak, orden da arron tradiziozko, eta horrek erten dute gaztiei ere zielaman aukera aurrera egiteko, kultura horrekin, edo azkenean pixket... Logiko. Bai, atzean gelditu den, nostalgia hortan gelditu den kultura delako, ez? Baina, bueno, bai, bertze Euskal Herri bat aspaldikoa. Eta zure kasuan, Urko, nora ganen zinen? Ni azkal dintan egon naiz Islandian. Eta gustatzen zaite asko Iparraldea eta Groenlandia eta olako lekuak, Finlandia eta Noruega. Zait, paisaiak eta hezkuntza ere bai, asko ikasi behar dugu hango hezkuntzari buruz. Ilune, eh? Ilune. Eta ez dakit, Islandia ez dauka kriston paisaiak eta izotza eta jendea superjatorra da, oso hurbila. Eta pedagogia berriak ikasten ibilizara hor edo ezagutzen edo? Bueno, nien eskola bat ikusten, baina herri batean bazien 4 haur eta 5 irakasle. Eta beti haude kanpoan ez eta hotza egin berdin zaie hori, orduan ez dakit daukate beste ikuspuntu bat. Bai. Eta benetan aldatzen da esatuten bezain beste pedagogia eta... Bai, eta balio ez duenak, fuera, botatzen dute. Naiz eta atera 10 bat oposaketetan, botatzen dute. Irakasleak ari zara? Bai, irakasleak. Duen interesgarria ez, ere bai irakasleek bauten prestigioa igual hemen ez dagoena?
handia, bai, hemen bota barko nituzke erdiak. Bai. Edo gehiago. Hoi da. Bai, askotan arazoa dago, ez? Lehan postu hona da, soldata honekoa oporra asko, bai, gero lana gustatu ez zaizkio hainbertzi gustatzen lan hori, ez dela? dela? Horra zebe garrantzitsuena, eta mazara haiekin eta haie zaindu eta eman indarra, baina ez egon horrela klasean ezakit. Bueno, biek hezkuntzara dedikatzen zaten modu diferentetan, zu helduekin, zu gaztetxoekin, eta irakurtzea gustatzen dut zaizue. Soian ere akatsik handienetako bat, ez naiz irakurle ona, ez irakurle fidela. Eta horren kontrara idaztea bai, eta bada erran bat, ez? Irakurlea ez dena, nola jatzeko duen, ez? Ni horietako bat, ez dut afizio honitzik irakurtzei. Eta idazten duzu handitz? Haunitz, denbora duten neurrian gustatzen zait idaztea. Eta nobelak idazte dituzu? Ez. Karta pertsonala? Bai, ez nahiz inoiz zerbait luztea idazten patu ze hoi, behar duzu konstantzia bat eta nik hoi ez dut. Baina, bai, momentu eta hartu eta idatzi, bai, barnean goeran arabera, mugitzen daizkizunek, ez? Eta buruen duzun gauzen arabera, bai, hoi gustatzen zaita. Alaren aizazetan irakurle bikaina edo modelua erten dena, badago ipuinen bat edo libururen bat markatu datzun edo izaten alda haurtzarokoa edo oreinengoa, Ez dakit, ertean latzut irakurri guten azkena, Uxu Alberdin Euligiri izan dela, ipuin liburu edela. Bai, xorta? Eta hoxe, bai, gustoko bai, baina... Bai, gero gustora, baina... Baina ere ez dela zerbait engantzatzen datzuna beresik, ez dela? Bai, gero patzen ez lego, gustora egoten naiz, baina ez nago deitzen, gehiago deitzen nago horre. Jarri tranquil eta idazteak. Eta zure kasuan urko? Bai, denbora niko larri, baina bai, azkena irakurri dut, Mujikak Uruguaiko lehendakariak ateratzen liburu bat, eta hori gustatu zait asko, baina batez ere, orain ari naiz irakurtzen neuropedagogia erantzeko liburu batzu, neko txapaiela, garuna erakuste izutera nola lantzen duten aurrek, nola ikasten duten, eta hori pixko bat ari naiz irakurtzen. Eta konta duzu intereseko datutxoren bat, edo bereziki... Ba, ibiz, laztanekin, neuronak indartzen dira, eta gaixotzen zara gutxiago. Aiba. Bai. Beira, gauz kuriosuak, ez? Azkenean neurozientziarenak ere bai, oso gutxi garatu direnak orain arte, baina orain ari dira aurrera erakuntza batzu jasotzen, ez? Eskola nahiko itxiak dira oraindik, baina, eski astola batzu hasi dira lantzen horako gauzak. Bai, azkenean hori ere bai zu klasean praktikatzeko ideiarekin, edo, oraingoz ikasi bakarrik? Hasi naiz, baina beti zuzendariak, ez du nahi inondik inora, eta beti daude hor mugak, eta nahi dituzte paperioak, azterketak, eta ez dute nahi inolako aurrerapenik. Ja, zaila da, ez? Tradizioi eta pedagogia klasikoietatik... Sartu beharko dugu zera zuzendaritzen eta hori aldatu. Hori ere bai, azkenean handitzetan kexatzea bai, baina praktikain hartu behar da, ez, lana. Eta zinera joaten altzarete, azkenaldian hori bai beherakadan doan hontan? Bertze gabe, ez dut afizio honitzik zinera gateko. Baina, orai pendiente dut Atraberri den soinu jolearen semea, ikustia. Ikusi dutela, astunten bi ergan biharran nintzen eta kartereratik endu dute. Aiba! Eta azken aitzenekoa handia, Euskara egokionez handia ikusi nuen. Eta motela, baino arraspoite, nire iritziz. Nire ere bai sensazioa pixketola moikeltxo, baino... Eta nire pelikula motelak ez da hola gehi apasionatzen gotenik ez, baino guztetut etzaiten, hau nintzen nintzen aspertu, zentzen sensazioi. Ez da motela izen, arras gustora egon nintzela. Historia kuriosua ez, azkenean. Eta arraspoite. Gogorra. Bai, baino ez dakit, guztetut etzaiten hau nintzen bai. Zure kasuen? Ez duzu ikusi. Ni aurrekin, azkena Dumbo ikusi. Eta zer moduz, esperientzia? Eko txapa. Bai, oso motela eta ez dago, eta hori Tim Burtonena oso zuzendari hona da. Baina ez dakit nik esperoen beste gauza bat. Zeraldian ere irudiak gero eta hobiak dire, baina igual narrazioa bera edo ideia bera ez dago hain garatua, ez? Agian izaneteko bai. Sentsazioa izaten da. Bueno, pelikuletaz galdetu izuet eta musikalen aipatu duzu, gustatu zaizula musika hola rockerua, metalerua. Denetarik, Denetatik gustatzen zaizu. Alboran ere bai asko. Eta zein da euskal talde bat hola bereziki aitzen duzuna edo gustatzen zaizula kotxean adibidez edukitzea? Kotxean berri txarrak talde ez da faltatzen inoiz, hori beti. Batez ere letrak, nik garrantzia handia ematen du letrari. Eta musika oso ongi dago, baina letra, ni ustez gorkak idatzitako letra dira ikaragarri politak eta mezuarekin,
Baina berak esaten du, nik idazten dut hau, gero zuk ulertu nahi duzuna. Eta hori da politena, ez? Bakoitzak ematea bere ikuspuntua, eta hori daukagu, hori beti. Zure kasuan, Lorea, badagoela talden bat euskal musika kulturgintzan gustatzen zaizuna? Talde baino bakarlariek. Ni Mikel Laboa zale amorratuen naiz, eta baita Mikel Urdangari ere bai. Gustatzen zaizkit. Mikeletik Mikelera, Mikelera. Horein atera du dokumental modukoak, ez du ikusi? Ez dut astik izen, baina bai, aitzakotan horiek aitzen dut. Bueno, denetaike, gustatzen zait denetek aitzea. Eta gero bestako ere aparte gustatzen zait ere bertze. Baina aitzeko lako txangan eta normalean. Ez duzu sentsazio igual neria bakarrik da, baina haunditzetan galdera egiten dutenean, aipatzen diren taldeak urte kuadrilla bat dute, edo hila daude, ez? Laboan kasuan bezala, eta ez duzu botatzen faltan gaur egun, talde berbena estilotik aparte dauden talde pixet punteruak Euskal Herrien gorantza joatia eta pixet leku hartzea? Bai, bueno, Euskal Herrien, bai, nik usten dut utxune bat badagoela musika motetan, ez? Osea, bueno, gehiago, ez dakit orai, korrika aprobetxatuz, ez? Nire eta egonta. Horren kantu ez, jende honitzek errandu, joskoi korrikako ez da egokie. Korrikako edo euskeraz delako edo ez. Osea, gehiago ditu egode patroiakin batzuten egotia euskal musika, euskal kantuek eta hortik aldentzen garela egia arraro, ez? Eta ez dago, ez? Aniztasun honitzik alde hortatik, osea, ez dago depresoi hartzeko. Eta zuk eskertu zen adibidez korrikako kantua pixka diferenti izatea? Nik eramaratzutegi hasieran aitu nuen, eta eran nahi gazi, baina gero aitu nuen bigarren aldiz, aitu nuen lugarren, eta eran bai. Osa, ongi, diferentea. Gero, egon daiteke, zure guztoko izaten alda edo ez, ez? Edo dituko zenuen edo ez, baina zertaz ezin da korrikako izen abesti hori, edo kantu hori. Nik korrikako abestia zitzean zer guzti. Neri ere ze baino. Neri personalki ez da nire guztua, Gero egia da, aitzen duzula. Hartzen duzu kariñu bat adena. Personalki ere ez nik ez nuke olako musika mota ez du gaitzen olakoik, baina zertaz ez da korrikakoa, zertaz ez da ez? Igual aurrekin barrutelako abestu eta letra hori ikasezina da. Zuk ze esperientzia dukitzen du korrikako kantakin? Gozategiko kanta bat birula hori oso ona da. Baina aurtengoakin zailtasunak edo ditzen dituen? Osa, azkenan sartzen zute, ez? Baina alare hori ez da geldituko inoiz. Osea, geldituko hor tarten, alboratuta leku baten eta listo. Neri pena badantzaten pixket arrazoi duzu Lorea eta nik ere pentsatu nuen hortan, baina bazagola ere bai, ez? Eskoletara nola eraman kantu hori, 3 urteko aurrei nola erakutsi kantu hori, ez? Bai, bazu zailtasun ego bazituen. Baina gero korrika iteko pila bati entzunien, korrika iteko kantu hona, bai hori nahitu nien. Ez gara gelditzen albeti urepeletik bilbora, ez? Kantorekin, urepeletik, euskaraz da bakarriko, euskal kulturako hartzen altu gauza gehiago. Eta zentzu horten, bai, igual txoke bat, ez, izan zen. Gozek aditzuen ez, baite, holaneko... Euskalakari izan. Bai, pausoz pauso. Hoi da. Bai, hori hona zen, niri, bueno, guztuen arabera. Bai, ala izaten da, bai. Guzuak aldatzen gaten dire, eta... Bueno, pixkat komentatu dugu musikagintza, literatura, kultura... Zaila da ingo izudan galdera, baina persona bat aukeratu behar, edo zait, entitate bat, pixkat, Euskal Herria izuen ustez aportazioak indizkionak euskararekiko eta kulturarekiko, ze pertsona ikono aukeratuko zenuten Euskal Herri mailan? Ni Gorka Urbizu igual. Euskaraz jotzea mundu osoan zehar, eta betetzea Madrid, Riviera bezalako aretoa bitan, ez dut euskara eman diola beste, ja ez da euskara da, kultura eta kalitatea, eta bendi euskarari nik uste dut puntu bat ez zeukana. Eta teatza kanpora eta jotzea lasai euskeraz, desberdina nire ustez. Eta bat zioten ez dakit sari bat hor, ez dakit MTV, ez dakit nun, eta ez dakit horre daukare ez dakit, alako aberastasuna ez, ematen nire euskerari. Eta nik berari emango, nik bera daukator, ez dakit, ikuspuntu polita, berea. Berriz ere ez nahi izanen pertsona bat aukeratzeko. Ez da gai ez nahi zela, aukeratuko nituzke bat baino gehiago. Baina uste dut, orain norbait eredu edo ikono batu behar bali madugu euskararen erabilerari, euskarari dagokien euskara eropenaren bermatzearen aldera, jarriko nuela bista bertza batzungan, eta da, adibidez, euskara ikasten ari diren hoiengan, edo
euskaldunak ez diren guraso eta haien seme-alabak euskalduntzeko horretan ari diren horietan, edo ez dakit, erreferente bat izateko, ez dut uste inor hori idealizatzeko horretan, igual idealizatu berko genituzkenak pertsona arruntak, edo euskararen erabileraren alde egiten ari direnak, norbait referente izateko horiek izan eta horrekin aurrera egiteko. Euskaraz egiten dutenak, hor batzuk izatute, ni euskararen aldea apuntatzen dut ikastola eta gero ez dut egiten euskaraz, ez? Ez apuntatzea zari, baizik eta familia euskaldun bat eraikitze horretan ari diren gurasoak, zein euskaltegietan, berdin zein don. Pasu zaizu euskaltegietan gurasoa honditze gotia seme-alaben gatik. Ez bakarri gurasoak, euskaltegien ikartu sorpresa hondiek usten dutelako iten duten lana dela kristona. Osea, hartzen dutela konpromisoa bat kristona, badutela beraien lana, beraien bizitza, beraien seme-alabak, eta hala ere, egoten aldira hastean 10 orduz, egunero 2 ordu eta erdi euskarako klasiak hartzen. Igual, seme-alabak euskalduntzeko, seme-alabak bere ereduan sartu eta familia euskalduna ere ikitzeko, zein interes propiotik seme-alabak izan gabe, eta uste dut hor, horiek direla eredu. Eskorre badu meritoa, gero baude batzuk ikastolan ikasi dutenak, eta horiek ez dut egiten euskeraz, eta ni zutzen ez horrekin. Zutu lertu, eta gero manifetara, txapaz daitzen, eta gero orderaz. Hori da. Txantrean joera hundia da hortako, ez? Horreta gutxiago, ni aurrek bai egiten dute, daude kartela jartzen eta hori, eta arderaz. Euskara bizinek, vamos a poner, arrek ez balia. Eta hori da... Horregatik, hortaz, pertsona honik zaude Euskal Herrian Euskarari karpena indiotenak, ingo diotenak eta egiten nahi direnak, ez? Baina nonbait, eta hoien izanak badakizkigu, nahi dut, horiek izango dire. Baina igual, horiek referentzi izeti ez eten alda, nire aldetik ongi. Zuk Euskal Filo ikasizu, zuk magisteritza lehen hezkuntza, berriz ere aukeratu behar berdina ikasiko zenun edo beste graduren bat ikasteko interesa duzu gaur egun, baino... Ni txikitatik banekin irakasle izango nintzela, gurasoi esaten nien, eta ni bizitza irakaskuntza, nik aurrak maititut piloa, gustatzen zait asko haiekin egotea, eta ni berdina fijo. Zure kasuan, Lorea? Euskal Filologia itia zanez da mutzen, baina egia da nik badutela hor ere psikologia itiana. Hori da dena txoratu da dena. Zalantzak izan dituen bere momentuen, nagoaren DDH edola, planteatu zatetela egizerrin seguro. Dena den, uste nun momentu hortan, momentu ez dela Euskal Filologia egiteko eta psikologia igual gerora hartzen alduela errixago, gerora Euskal Filologia hartu baino, ez? Eta arraskonten Euskal Filologia ikasi zenaz, baina hor dut zerbait, psikologiara ere... Arantzatxarro da bezala, ez? Bai, ez dakitean noiz beteko den, orai ez dut nire gura berriz laburteko karrera bat ikusten, baina nork daki, ez? Ez dakit, ikusko da, nintzen. Bueno, bestazalea zarela aipatu diguzu lehen urko, Lorea aitu duzu ere bai pixke bat zarela. Euskal Herri mailan badago besten bat berexiki hola gomendatuko zenutena edo berexiki bizi duzuna maitasun berexi batekin? Erran behar dut. Bai, bota, Lorea. Ostan darren biltzarra dut gabe, bai, hoi herrien. Hori Australian ama guztu. Australian ententzen batzutanik Australia. Aukeratzen da eta, da, 3. asteburuen, ez? Bai, hori da, Uztaiakoa. Uztaiako 3. Iruñako inorez da, joaten inoiz. San Fermin urrengoa. Bai, urrengoa, bai. Gabe, bastandarren biltzarra. Guretako bastandar guztien dako ez, zuk ere errain duzu. Bai, seguraski bai errako nukelarik ere. Arran besta berexie. Eta bastandik kanpo lekeituko antzaren eguna. Egon zara nire bai? Egon naiz eta arrez gustora. Gustetu zaizu. Zure kasuan urko? Nik aukeratuko nuke San Fermin txiki. Gaude Iruñakoak, eta besta polita, ez dakit ez daude hor autoritatea, txapa sartzen eta ez da bezezenketak, ongi dago. Orduan horri egiten duzu bestikta politenak. Hor eta ez da txutan ere. Eta ametxoz baduzun etorkizunera behire zin aukeratuko zenuten? Haunitz bidaiatzeko aukere ez etia. Gaur egun zaila zait. Gaztean ez eta dira haunitzik ez dut. Baina haunitz bidaiatzeko eta ez dut erten lujotan, baizik eta, bidaiatzeko aukerera izan behar duzun ez eta dira haunitzik ez izen ez, hortako aukere ez etia. Lan bat aproposa ez etia hortako eta aldi berean ekonomiak ere pixka bat laguntzea, maila basuko viaje bali mandirere, baina egitea. Zure kasuan ze ametxoa izuela azken aldean burun bueltaka dabiltze gizune? Ametxik, ezagit, zoriontsu izatea eta denbora libre izatea.
dakit, hola ez daukat. Ni pentsatzen dut bihar eta etzi, baina ez dut hola aurrera biharatzen asko. Zaiatzen zara egunerokoan bizitzen. Bai, erabat. Bai, igual etzi gaude hemen, ez dakit. Ni pentsatzen dut bihar eta gaur eta orain. Hoi suerte handia da, Bai. Ez dut oitzen eta... Ni ere bai zure estiloko gehiago igual. Eta gero, bai, hartzen zara hartu du, igual ez nago. Bai, irakurri nuen behin zera Arabiako zera bat, leyenda edo bat, eta zen garrantzitsuena da momentu honetan orain daukazuna, orain zuek eta gero-gerokoa. Bai, mindfulness ez, orain, momentuan kontzentratu eta bai, meditazio moduak, ez dakit. Eta hori, oraingoan, egiten ari zaren horretan kontzentratu eta listo. Bai. Bai, baina zaila da. Bueno, Urko Lorea, iritsi gara gure lehenengo zatiko elkarrizketan bukaerara, plazara handi bat izan da zoi pixketo bekixago zauntzia, eta orain bakizuen bezala bakarrik utziko zaituztegu, eta orain Euskararen egoeraren inguruan, eta zuen esperientziaren inguruan solastuko duzue. Beraz, mila esker, eta gero arte. Aio. Bueno, Urko, eta kontatu pixken nola izan da zure euskalduntze prozesue, edo betetik euskalduna, sortzetik euskalduna zara, edo ikasi duzu, edo... Ba, gurasoak ditut, bata Santa Karakoa eta beste Izabakoa, eta ez dira euskaldunak, eta hasieran jo nintzen San Fermin ikastolara, baina gero, ez dakit zeratik ez nuen bukatu hor, eta jo nintzen ja publikoa Hegoalde ikastolara, eta hortikan jo nintzen Iturrama institutora, eta handik Gasteiza ikastera irakaskuntza. Euskara daukat, ikastolako euskera, Iruñako ikastola euskera daukat. Bino, pozik, aia euskera maitu dut pilo bat, eta egiten dut etxean, lagunekin, kalean, ez bakarrik txakurrekin, eta nire lagun batzuk bezala, zehara bat ere gustatzen, hori? Bai, edo semela behi transmititu eta gero, ez? Zuk. Eta horrek hori ikusten dute eta nik ere bai nahi dut beraz. Hori da. Eta zu bastandarra, ez? Ni bastandarra, bai, sortzez bastandarra, aita euskaldun peto-petoa, eta ama ez, amak ez daki eskuaraz. Orduan gure etxean beti izan da, nik etxetik euskara hartu dut, gaztelera ere bai, etxetik elebidun, eta eskolan euskaldun bakarrik. Etxeko hizkuntza tarteka, marteka, makizu, hasieran ama euskara ez jakinda batzuetan gaztelera ezin behar, baino normalian, herrien lagunekin dena eskuaraz, aizkungo eskolan eskuaraz, lekaro zera aldatzen gara gero institutora eskuaraz, eta gero aldike pasten da bastan eta lako herrietatik unibertsitatera aldatzen zarelaik, batzuetan unibertsitateko haien irakasgai guztiak ere euskaraz ez izatearen ondorioz, edo bertako jendeak euskaraz solasteko lako ohitura ez izatearen ondorioz, pixket gaztelerera, erdalduntzia edo, ez? Nire kasuan ez, Gasteizeragan eta euskal filologia inuenez, kuadria euskaldune eta orden ez naiz. Ez zitzaiten hoi pastu. Baukalagun bat erratzun, Jon Barberena, eta berak esaten dit, hasieran Elizondota zirela oso erdaldunak, nire mapatean, aurrek hasi dutela zera euskaraz egiten eta nahiko euskara entzuten dela Elizondon. Elizondon. Baztango, hori traduzitu Elizondo, baztango errealitateak ustut bihorpegituela alde, ez dakit. Ege da Euskal Herria mailan nahiko eremu euskaldunetan kokatu dagoela baztan, ez? Eta nahiko eremu euskaldun moduen hartzen dela baztan, bada, ez gara kexatiko alde batetik, baino bertzetik uste dut oino ezagutzatik erabilerara saltoa handia dagoela. Badagoela jende haunit euskaraz badakiena eta gero ez duela erabiltzen. Badago, igual, orain guraso gazte haunitzek bai hartu dutela ardura hoi, semalabekin eskuaraz ziteko, eta orduan igual aurrek direnak bai egiten dutela eskuaraz, baina egida badagola hor gazte generazio bat, ostras, Elizondon bertan, zutela egiten, kostatzen dela, bai. Eta Elizondotik gaten zarela eta gaztelera entzuten duzule. Herri txikietan diferentia da. Arizkun, Amaiur, Azpilkueta, herri txikiagotan hor bai eskuara mantentzen dela biziago igual. Elizondon ez dut erten ez dela egiten da, baina badago adin bat pixket kritikoa igual, bai. Ezkenan telebistak eta ez, ETV bakarra daukagu,
Bai, arderaz da. Hoi inoraz ere, horrek badu garrantzia handi ere, bai. Baina, bueno, egia da orai, heldu direla aurrek eta, bai, aitzan dela. Eta Iruñen, zerrango zenuen, Iruñen edo Iruñerri? Pues nik uste dut Iruñak asko betu dela, ez dakit. Txantrean eta aldezaran joten zea, eta nik euskeran entzuten dela. Eta oso polita iruditu zitzaidan, zera, hau bizi hori edo belarri prest hori. Patzen mauzoia zera pegatina hori edo, ikusten duzu, eta azten zara semi askotan sartzen naiz, eta iten dut euskeraz, kaixo, behintzat, eta erantzun dizut euskeraz, eta esaten duzu. Ostras, honek baik euskaraz, baina ez du itxurik. Eta zenbatetan ez dugun konpromiso hori hartzen, ez? Iruñera etortzen, eta iruditzen zaigu hemen jendeak ez dakiela euskeraz, eta ostatu batera sartu, eta lehenbiztiko hitze gazteleraz izetia. Eta gero konturetu, igual eskuara zaidela ondokoak. Eta holako gertaerak euskaraldiakin igual, uste duzu hautsi izela pixket? Baina uste bait. Eta egia esan aldatua politikoki asko euskera. Lehen oso hori bai dago oso politizatua, baina nik uste dut asko aldatu dela. Desagertu denetik zera, uste dut aldatu dela, eta nahiz eta batzuek uste dute baren dela, deabroa edo, baina honi uste dira jendeak pixkot aldatzen duela ikuspuntua ezakit, Bai, nik ez dakit igual bastandik heldu nahi ez delako, baina orai aurten Burletan bizi naiz, eta Iruñen bizi, ateratzen naiz eta hola, eta igual nabaritu dut, igual euskarakiko ez dagoela holako konpromisuik. Ez dakit, borroka egiten dugu, lehen igual egon gara pixka bat solasten, baino ez dugu borroka euskaraz, euskaren alde egiten dugu borroka, baina gazteleraz. Ja, eske horrek ez balio. Eta, karo, niri igual horrek, ni bai kezkatzen hau. Ikusten dudala hori, borroka handia dagoela, jendea dagoela, implikazioa dagoela beste borroka egiteren aldekoa edo, baina borroka hori askotan ez dela euskaraz egiten. Lehen okerrago zen, Bai, karo, nik ez dut igual egoera hori bizi, eta badakit egoera soziolinguistikoa ere ez dela nire askok esaten didate, zaunitzek, zu gerra izizu bastandik edo zara, eta, zuk erra ikusi duzu, eta bai, izaten alda hori ere, baina, hor badago zerbait, igual kezkatzen hau pixket, baina ez dakitzuk nola ikusten duzu nahi. Ez dakit. Eta egin barko nuke ere bai, ez dakit, euskera baloratu gehiago. Ahi ez nire kuadrian aurrekoan esaten genuen, dako hau denok lana, euskera dekigulako, ez ingelera dekigulako. Orduan horrek ere bai, igual, erakartzen du jendea, azken euskera behar da irakaskuntzarako edo telebistarako edo atea asko erekitzen dizkizu. Hortik ere bai, niretzat da kultura eta da, nik maite dut pilo bat, baina alde horretatik ere bai, igual, ez behartuko alituzte bintzat euskera minimo bat, ez dakizu eskatzen hemen ega edo ze bat edo, bintzat minimo bat eskatzeko tabernetan edo dendetan edo poliziarekin solasteko ez, bintzat pizko bat euskara, ez dugu eskatzen jauz. Hori ere bai... Bai, euskarari erabilera praktiko bat ematea, ez, erran nahi dut, eta horretarako aukera ere egon behar da, eta egia da, askotan, honetzetan ez dagoela aukera hori, adibidez ez, medikure batera joan, eta euskaraz egin alizateko, edo orduan horrek bai jendea desmotibatzen duela, baina egia da, bai, gero eta gehiago egiten bali ema dugu horreitzenet, igual aukera gehiago dagoela jendea motibatzeko, edo ez dakit, hor beti badago horlako, eta gero hori, derrigortasuna ere, ez dakit zenbateraino denona, euskara ere... Hori gertatzen da ikastoletan ez? Behartu aurrak ez behartu... Claro, hitz hori ez oitxuz. Bai, euskara ez egin behar duzu, hori erratearekin ja, igual ez du egin nahi. Eta gainera, eskoletan eta, dudari gabe, bai, egin behar da, baina hori azkenean beharrezkotasun hori jartzarekin, ustut eraiki behar direla aukera gehiago ere aizialdian, edo eraman behar duzula aizialdira, eta erran euskaraz ere divertitua zara, ez? Bai, Burlatan bago Larunblai. Larunblai, nik lan egin du Larunblaien. Kriston egia polita. Bai, nik baztanen egin nuen, bi urtez egon nintzen Larunblaien, eta baztanen igual beharra ez da inbertzekoa, ez? Aurreka aizialdia eskuara zitzen dute. Baina, banakien Nafarroako proiektua zela, eta iduritzat eta hasi daia poilite. Hemen ez dakit ustu laumeta txaldetan ere bai, ez? Hoi da, aurrak elkartu eta aizialdia euskaraz jolastu. Hori da, euskaraz jolastu eta hori izaten aldela, aukera polit bet, ez?
ikuspuntu hori aldatzeko. Ez que, karo, aurrek ditute, euskera eta ikastola elkartu dute, ikastola arroio bat, euskera ere, bai. Eta hori aldatu, ikastola izan bada polita eta euskera. Bai. Aurrek, gauza ikastoletan aurrek ez dutera ikasten euskera. Ikastola gehienetan da entzun eta entzun. Ez dute parte hartzen, liburuak dira kaka bat, eta gara euskaltzen dira da, niretzat, euskaren kontrako gauza bat. Beti da hor, animalia, familia, utzi pakea, euskera segitera eta jazta, ez dakit, organikoa edo kaka. Bai, bueno, egia da, bi gauzak beharrezkoak direla ez, euskara ere akademikoki arautua egon behar da, hori hola da, bertze hizkuntzak bezala, baina gero dago erabilera praktikoa, eta erabilera praktikoan esan animali lasai eta erran aitzakila, tranquil. Bai, gero egia da, arau batzuk egon behar direla ez, hizkuntza arautu guztietan bezala gazteleraz badakigun nola idatzi. Euskaraz ez dugu arazo hori izan. Idatzi eta solastu ez da gauza bera, ez? Ez. Bai, idazteko testu bat formarki, bai, marko. Claro, arau batzuk egon behar dira, bai edo bai egon behar dute. Eta jakin behar duzu ez, nik horitzen naiz Euskal Filologia ikasi nuenean, eta lehenago Euskara idatzirik ez zegoenean, Euskara batua hasi aurretik eta hori, jartzen zirela igual Zuberoako bat eta Gipuzkoako bat elkarrekin solastu nahian, eta nola, ez? Frantsesez edo gazteleraz. Ez dagoelako hizkuntza eta hori ez da bidea ere. Baina egia da, bai, gero erabilerari dagokionez, hor, ez zintzara dena. Hori eta mantendu hori euskara, ez? Txiki horiek, zure zera baztango euskera, hori mantendu hori, bai? Bai, dudik gabe, bai. Polita horiek mantendu hori, ja. Eta unitzetan, nik igual ikusten duten gauza bada, adibidez, euskalki eta euskara batua, ez, igual sartu gara, ez dakit. Baina, biek beharrezkoak, baina, igual, utxune bat egoten aldela, euskalkiek dauden leku horietan, Tokioetako estandarra lortzeko orduen, ez? Edo lantzeko orduen, hau da. Ni lehenengo batxillerera, bigarren batxillerera iritxarte, ez nekien arras euskara batu bazenik. Eta euskara batua bada. Idazten alduzu arras ongi, idazten alduzu erran, idazten alduzu bertze, idazten alduzu bortz. Eta hoi ez dakigu. Eta hoi adibidez, nik baztanen nabaritu dut, igual kanpotik ez, kanpotik, baztangoak ez diren irakasleak torri, eta aurrei solasten diete beren moduen, eta logikoa da. Baina momentu batzuten testuetan, edo pixka bat didaktizatu, eta erran, euskara batua da, eta idazten alduzu erran. Eta hoi ez dakigu, eta ni horitzen ez batxillerrera llegatu, eta uste nuen esan eta oso eta beste idatziz, pomposoago zela gainera ez, eta idazten hobia zela. Eta ez dakigu, eta ez dago inor ertendakunik, bira, hau, euskara batua da, euskara batuak onartzen du. Euskara batua ez da guk uste dugun bezain etxie. Zabalagoa da, baina ez dakigu, ez dugu ezagutzen. Bueno, horko, plazer bat, ez? Bertze bat. Bertze bat? Hoxe, bertze bat, euskara batua da. Eta, nahi duzule, kondoko kafea nebezu baztanen. Kafea edo patxarana, ez? Obe. Baztanen mitzarran, ez, horretan? Bale, konbidetue. Elizondon, ez? Elizondon, Uztailan, 2. asteburuan, igendian. Oini irrasakarekin? Bueno, segitzeko, igual denborik ez man eta hobe. Disfrutatu alduzu programaz, guk ederki pasatugu, eta orain gauera bueltatuko gara. Jakin nahi alduzu zergatik ateratzen diren gauetan bakarrik ontzak, kontatuko dizuet. Duela urte asko eta asko, ontzek ez omen zuten lumarik. Eta horregatik, hantxe ibiltzen omen ziren basotik beti biluzik, egaka beti biluzik. Eta txoriak, elkartuta egun batean alaxe hasi omen ziren. Gaixoa ontza, bakarrik sentituko da, lotxatuta, luma bakar bat ere gabe. Eta hotza sentituko du neguan. Horregatik, bilera hartatik, eradoaki batekin atera ziren. Bakoitzak, zeukan lumarik ederrena oparituko ziola, ontzari. Momentu hartan, bakoitzak zeukan lumarik ederrena jarri, eta ontza bihurtu omen zen, txorietan, txoririk ederren. Baina handi gutxira, gure ontza, arro ibiltzen omen zen basotik, eta inori ez zion agurrik ere ematen. Momentu hartan, txoriak elkartuta esan zuten. Ikusi alduzu ontza, dagoeneko ez digu agurrik ere egiten. Eta momentu hartan, basoko animali guztiei deitu, eta alaxe erabaki omen zuten. Halako esker txarrekoa izan da ontza, gau ez bakarrik ateratzen utziko diogula. Eta hala, inorek ezingo du benetan gozatu,
haren lumaren edertasunaz, ez da berak ere. Horregatik, gauetan ontzen bat ikusi ez gero, saiatu hurbiletik ikusten, lumarik ederrenak bereak baitira. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.